Kaixo, egunon, ongi etorriak gure astearteetan saiora. Gaur beti bezala elkarrizketekin hasiko gara, eta gaur Iñigok ekarriko digu. Iñigo, zer ekarri diguzu? Kaixo, gaur Igor, Dizebi grafitera etorri zaigu, eta bideo bat jarriko dizuegu aurkezteko. Gaurkoan gurekin Dizebi grafitoa daukagu, 1974 urtean jaiotako behasaindarra da. 24 urteekin margotzen hasi zen, normalean baino beranduago, baina mezu sozialez kargaturiko bere irudiek berehala konkistatu zituen. Kaixo, egunon, gaurkoan gurekin Igor, edo Dizebi grafitera daukagu. Kaixo, Igor. Opa, egunon. Denak bezala, zerbaitetik ikasten gera, nola eta noiztik hasi zinen grafitiak egiten? Leheno pixkat komentatzen genuen bezala ez, ni 1988 hasi nintzen, orain dela 20 urte asko, zuek oraindik jaiotzek zeundeten, eta 88 hasi nintzen, baina oso berandu zen, normalen jendea bastantez goizago hasten da margotzen, ez? Lehen esaten genuen bezala zuek 16 urte baituzue eta ez dakit zuek margotzen duzuen norbaitek, baina zuen inguruko jendea seguro ezautzen duzuela ia margotzen dabilen eta hola, ez? Ni hasi nintzen 88 nituen 24 urte, osea, berez da nahiko behandu bezala, ez? Baina kontutan izan behar da, garai hartan ni itsasondoko naiz jaiotzez, baina Beasainen bizi naiz, testu inguru hartan edo inguru hartan grafitik etzeola. Donosti alden, Iruñan, hiriburutan, Euskal Herriko hiriburutan bai, trenbide ingurutan taola ikusten zen, baina ez zen zerbait oso, orokortu ez, nire inguru metzet. Eta orduan, Beasainen esate bateko ez zeon ezerre, orduan, izan zen kuriosidade bat sortu ditzaigun hor, eta 24 urtekin hasi ginen, ez? Baina segurona gaur egun oso behandu da, eta segun zetokitan jaiotzen zean, ez? Errexagoa da goizago hastea. Donosti baten jaio izan baginen, segurona grafitilarik ezautuko genitula eta igual hasiko ginela, ez? Margotzen. Eta norbaitek erakutzea dizu edo zure kontutaz ikasi dizu? Pixkat gure kontua hasi ginen. Esan bezala ningurun etzeon grafitilarik, orduan revista batzuk publikatzen hasi ziren, bideon bateo beste, eta pixkat hortik ikusiz hasi ginen. Eta gero bai asko ikasi genduen baita ere, lagunek iten juten ginen eran, baiekin margotzeko gelditzen ginenen, beste jendek nolaz egiten duen, nolaz margotzen duen ikusiz, spraye nolaz erabiltzen den, ze bokila mota dauden, zertarako erabiltzen den, eta hori dena, praktikan bitartez ikasi genduen. Txikia garenean, handiak zer izango garen pentsatzen dugu. Noz gaizten pentsatu bat zenuen horrelako zerbait bukatzen zenuela? Ez, nik txikitan ez nuken ideike handi izan dakon zerta dedikatu nahi nuen, ez? Batzuk oso garbi izaten du, baina nire kasu ez da hori izan. Eta zuek baino helduko izan dakone, ez dut jakin ez dara zer nahi duten izan, ez? Nik uste, persona bakoitzek bere prozesu daukela, eta batzuk txikitatik oso garbi dauka zer izan nahi duen, eta beste batzuk ez, eta nik uste, ez dela presaik izan behar ez dara jakiteko norbaitek zer izan nahi duen, ez? Poliki adilen aurreagoa zen eginen, esperientzia horre baita ematen dizu, ikusten dituzunen gauzak, ez? Konturatzen hasten zia igual zer interesatzen zaizun gehiago edo zer ez, ez? Eta nire prozesu pixkatola izan da. Baina ez nuen sekula pentsatuko, grafiti egiten hasiko nitzenik edo arte mundua dedikatuko nitzenik. Zuri gehiago ezagutzeko alde guztuzan nor den Dizebi? Zergatik jarri zea izen hori? Dizebi Igor Rezola iztueta da. Persona arrunt bat, bere interesak dituna bizi hontan, ez? Eta artea edo sorkuntza interesatzen zaiona, grafititik aparte, ez? Ulertu behar dalako, nik uste grafiti bai da espresatzeko modu bat bezala, baina gaur egun ere lana baita ere ez da grafiti mundua mugatzen, baizik eta zabalagoa da, ez? Bai interesatzen zaite argazkilaritza edo bideokin lan egitea edo bakalen margotzetik aparte, ez da. Eta Dizebi, ez izen bada. Azkenen grafiti gintza, danok dakigu pixkat zer dan, ez? Baina da jolas bat kalen egiten dana, modu ilegal baten, ez?
eta, karo, ilegala danez, arazoik ez izateko gero, isun aldetik eta horiena, anonimo izan barra dauk ez. Orduan, anonimotasun hori mantentzeko eta aldi berean zure lana rekonozitzeko ez izen bate aukeratzen da ez. Claro, nik kale margotuko banu, nire izena-bizenakin urrungo honen multa etxeko baten izango nuke ez. Eta orduan ez izena pixkat erabiltzen da hortako. Badakigunez, lehen kalean grafitiak egitea ilegala dela. Orduan, grafitiak egitean arazoirik sortu aldizu, edo? Bai, kalen margotzea berez ez da legala, ez? Behar dezu, edo udaletxeko baimena, edo baimen batzuk behar dituzu kalen margotu ahal izateko, ez? Baina grafitie berez da praktika ilegal bat. Grafitilariek ez du baimenik eskatzen inune kalen margotzeko, ez? Ateratzen die kalea, edo juten die metroa eta margotu egiten du, ez? Orduan, horrek arazok sortzen ditu. Nik, ilegalki margotu izan du herrin, Beasainen adibidez, baina, karo, Beasain baita oso herri txiki da eta orduan segitun konturatzen da jendea zein nahi da margotzen, ez? Hala ere, hasieran bai izan ditun, hasieran edo, arazok izan ditugu, kalen hasten zela margotzen baimenik gabe eta polizia etortzen zaizu eta orduan datuk eskatzen izkizu, ez? Guk alare suertea izan dugu, indeun lan motakatik, batez igual hasieran bai izan gehiago letrak eta bombina, ez? Esaten da firmatzea kalen. Jendei adibidez hori etzaio gustatzen eta beti lotzen da zikin edala eta itxusik egiten dola inguru eta hola. Eta guk izan genuen bolara bat olako gauzak egiten eta bai jendei etzaiola hori gustatzen, ez? Baina gero hasi ginen pixkat muralak egiten, igual lan duguk ez da, arpegik eta hola margotzen eta etzan zerbait ilegalki eta modu oso azkarra baten egiten zena, firma bat bezala, ez? Egiten dezula 10 segundutan eta korrik egiten dezu, ja interesatzen zaigun gehiago muralak egitea, pixkat lan duguk eta horrek eskatzen dizu baita ere denbora gehiago, ez? Eta egunez egin barra eta hola. Baina, horrek baita ere posibilitatea ematen dizu lanak, ez dakit nolaz esan, artistiko ez dare hitze ez, baina bai elaboratuko izatea, eta mural lan dugok, eta jendei orokorren gauzaik gustatzen zaizkio, ez? Orduan, guk Beasainen baimenik gabe margotu izan dugu, baina nolaz lan hori jendei gustatu izan du zaion, ez dugu arazoik izan. Eokidet arazon bat edo beste, eta multan bat edo patu garra, adibidez Donostin harrapatu ziatenen bezala, baina, ez ditut ez da arazo gehiagi izan, ez detelako ez dara ilegalki edo Beasainen bai, baina Beasaindik kanpo beste hiriburu batzutan ez nahizelako ez dara ibili hor, edo trena margotzen, edo metroa margotzen, edo olako gauzak egiten. Eta zer pentsatzen duzu trenak edo topoak margotzen dituzten pertsona? Zuek ze pentsatzen duzu? Ilegala dela eta ondo ez dago. Eztabaida nahiko komplikatu da, ze azkenen jabetza pribatu da, ez? Eta jabetza pribatu margotzen naizea, baina aldi beren publikoa da, eta denok ordaintzen dugu margotzen duzun horren konponketa, eta bai da pixkat eztabaida nahiko komplikatu da, ez? Nik ulertzen dut, jende batek badaukela hasieran margotzen hasi zirenen, ez? Grafitilarik eta bai izan testuinguru jakin baten sortu zen hau, ez? Eta zen Nueva Yorken 60. hamarkada bukaeran, 70. hasieran, baina dela urte asko, eta margotzen hasi zen jendea bai izan beltzak, hispanok, txurik bai gero ez, baina bai izan nahiko praktika jende mota jakin batek bezala egiten zola, ez? Eta bai izan igual gizarte mailan bisibilitateak ez zuen jendea. Eta fijatzen baldin bagea azkenen kalen zure izena jartzea da beste aurren esatea ni existitzen naizela, ez? Ni ere gizarte honen parte naizela, ez? Eta orduan, irakurketa segun ze ikuspuntuetatik egiten den, ondo edo gaizki ikusi liteke, ez? Baldin bada ni zerrakit, grazia egiteatik edo jolas bezala, ez? Zoazela, ez dakit, bastar guztietan margotzea, eta horrek kalte bat eragiten du, kalte ekonomiko bat, eta hori adibidez, danon arten ordaindu barreko baldin bada nik ulertzen dut horrek arazo bat izan litekela, ez?
Baina baita ere ulertzen dut, jende batek, batez ere igual periferian gelditu dana, ez? Edo marginaltasun hortan erodianak, eta bisibilidade izan ez denak badaukela baita ere behar bat gizarten aurren esateko existitzen dela, eta bea ere gizarten parte dela, ez? Eta orduan, arrazoi horiek daudenen espresatzeko garaien, ez? Eta ematen donen bat, kalen bere izena jartzea, ni hor ja beste begi batzukin ikusten dut, ez? Eta bai ikusten ditut igual arrazoiak, bai edo politika, edo ekonomia, edo arazo sozial batzukin harremana dauketenak, ez? Eta orduan ez zait horren beste iruditzen, edo kalte ekonomikoak baino garrantzi gehiago iruditzen zait horren atzen, ez? Ekintza horren atzen zer ezkutatzen den, ez? Zertan oinarritzen zara marrazkiak egiterakoan? Nik garai baten grafiti margotzen nuen, ez? Eta hasi nintzen nire ez izena jartzen kalen. Gero hasi nintzen beste fase bat izan nuen, arpegik eta margotzen hasi nintzen, ez? Hartzen dituen argazkik, asko ziren edo umek edo koloreko jendea eta hola, eta hoik paretatan margotzen, ez? Aspertu nintzen pixkat nire ez izena jartzen kalen behin eta berriz, azkenen bihurtzen zen marka bat gehiago, ez? Coca-Cola egin dezaken bezala, edo juten zea kalea eta zure publizidea bezala egiten naizea, ez? Eta ja aspertu nintzen nire izena jartzea ez kalen, eta orduan hasi nintzen arpegik eta margotzen, ez? Pixkat jendea irudikatzen bezala, ez? Eta gaur egun, igual hildoitatik igual gehiago segitzen dut, ez? Kalea interesatzen zait, toki bat proposamen artistikok egiteko bezala, baina ez nire buru esaltzeko, baizik eta beste gai batzutaz hizketa egiteko, ez? Izan liteke, hasi migrazio kontutatik, edo arrazari dagokion kontutatik, edo ekonomian inguruko gauzak, edo lanan inguruko gauzak, eta pixkat horren inguruko lana egiten dut. Baina esan dizuten bezala, ez dut bakarrik gaurren erabiltzen kaleko pareta, baizik eta igual bideok edo argazkik baita ere, ez? Eta kalen egiten dezun hori, igual baita ere mugitzen dezu sare sozialen bitartez, edo kalen egiten dezuna baita ere, kalen egiten dezun horrek baino garrantzi gehiago dauke gero igual, interneten eskegitzea, ez? Zuek ni baino gazte gozete eta asko zozo beto dakizu, ez? Nolaz gaur egun sare sozialetan neotea, kasi garrantzitsugo da, igual kalen zerbait ikiaga baino, ez? Ez garrantzitsugoa, baizik eta reperkusio gehiago izaten dola, ez? Nola definitzen duzu zure estiloa? Ez dauketola estilo jakin bat edo, ez dakit. Esaten dizuten arrazoikatik, hasieran igual bai neuken grafiti egiten nuen estilo bat bezala, margotzeko garaien, baina gaur egun nolaz teknika eta tresna desberdinek erabiltzen dituten artea egiteko, argazkilaritza edo bideoa edo pintura, igual ez da hoia estilo jakin bat, ez? Eta gero baita ere, segun ze gaien aranbera, igual historia hau kontatzeko, igual hobeto da margotzea, ez? Edo igual hobeto da argazki bat itea, edo igual bideo bat itea, ez? Orduan, estilo igual pixkat zaila da baita ere identifikatzen, ez? Nik uste gauza bat iten dezunen, edo gai baten ingurun lan iten dezunen, eta beti erabiltzen dezunen tresna berdine, errezago da identifikatzea, ez? Norbean estiloa bezala, ez? Baina igual erraminta desberdinekin lan egiten dezunen eta gai desberdinen arten baina zailago da, ez? Hola estilo bat rekonozitzea edo... Zure marrazki ospetsuenak edo garrantzitsuenak no izan dira? Nik esango nuke igual Donostin egin un pintura bat izan zela. Eta Vimeon eta sartzen bali mazate hor badaude igual grafitin ondoreko, igual nik esate beti grafiti igual margotze dut zinean arte derrak ikastea jo nitzenen, ordu arte grafiti eta mural gintzen ibil nintzen, eta gero ja hortik aurrea nire lan aldatzen hasi zen, ez? Baina justu unibertsitatean ebienen baita ere inun lan bat, grafitikin harremana zeukena, eta izan zen justu Donostiako tabakalera daun pareta baten, horre inun margotu nun karratu beltz bat, eta zati bat bukatu gabe utzi nun, eta orduan pintura potea
sobratu zana eskutan neuken, ez? Eta ertzaina etorri zanen, ez? Atxilotzea edo esplikazioak eskatzea, pintura potea burutik bera bota nun. Orduan, adibidez, herrin behasainen asko margotu izan dut, eta igual jendek ezautzen du Lanoi, baina Lanoi Donostiko hau, Donostikonen kasun, gero interneten eskegin gendun, ez? Eta interneten lehen esan duten bezala, asko atze jende gehiok ikusten du, ez? Orduan, igual bai izan zen, momentu jakin baten, jende askok ikusi zon lan bat. Igual, egon zintezkezu, zure herri txiki hortan egunero pilo bat margotzen, eta jendek ez ezautzea, eta gero esan deuna, ez? Igual egiten duzu, urten gauza bat, eta interneten eskegitzen duzu, eta igual jende gehiok ikusten du, ez? Denoi bizitzan, bizipen onak eta txarrak tokatzen zaigu. Kasu honetan, grafitearen munduan, zein dira zure bizipen onenak? Bizipen onenak? Bueno, nik behasainen margotu izan dute, baina gero baita ere geneuken talde bat, kolektibo bat, XL edo izena zona, eta hor juntatzen ginen Gasteiz, Iruña eta Bilboko jendea, ez? Orduan, grafitik dauken beste gauza bada askotan jendekin, nahiz eta batzutan oso individuala ematen dondala, ez? Zure izena jartzea eta egon jolas hortan zabiltzen, ez? Konpetizio hortan, baduke gero baita ere, taldeen margotze horrek, ez? Astebukaeretan gelditzen za igual zure launekin margotzeko eta orduan pasatzen dituzun momentuk ez bakarri margotzen, baizik eta hizketan eta hori oso ondo dau. Eta gero aparte, talde bezala estatu mailan bastante fama edo ospe izan genuen momentu baten, ez? Eta orduan gero antolatzen die askotan herri desberdinetan, hiri desberdinetan, bai hemen Euskal Herrin edo estatu mailan edo internazional mailan balako festibalak, ez? Eta orduan festibaletatik ere deitzen ziguten margotzea juteko, ez? Orduan izadakit edo Bartzelona juten ginen margotzea, edo Madrila, edo Parisea, edo Toulousea eta hola. Eta horrek ematen zizun aukera alde batetik baita ere viajatzeko eta beste toki batzuk ezautzeko, eta ero baita ere beste grafitilari batzuk ezautzeko, ezta? Eta behaiekin, momentu horiek eta konpartitzeko. Eta askotan margotzea baino interesgarriagoa zen, ez? Beste gauza horiek baita ere, ez? Zer esango zenioke zure berdina egin nahi duen norbaiti? Animo, ez? Nik usten dut, nire kasu mentzet, zeon zerbait, nahiz eta oso behandu izan, ez? Txikitan itxasondon bizi nintzenen trena pasatzen ikusten dituen eta margotuta, ez? Eta atentzioa beti deitu izan duzidan, baina sekula ez nintzen animatu baiketa 24 urte izan arte, ez? Derrepente kable kruzatu eta esan spray bat hartu eta probatu egin behar dut, ez? Eta nik uste badaudela hor gauza asko, ez? Edo ez dakit, edo lotxa ematen digulako, edo bildurre, edo komplejoa, ez? Edo igual, ez zait ondo bateako eta hoi, baina nik uste dut benetan gogoa baldin badauke batek probatu barra dukela. Eta ez dela bildurrik izan behar ez dara hanka sartzeko, edo lehenengo aldin ez ondo iteko, zehala hasten delako beti, ez? Inorrez da jaio mundu honetan gauzak jakinda eta ondo inez, ez? Nik uste dut hori dela ibilbide baten parte bezala, eta ibilbide hortan baita ere ikasten dela, eta konturatzen zela gauza gustatzen zaizun edo ez, eta horre baita ematen dizu bidea, nahiz eta hasieran igual ez oso ondo jakin zer nahi dezun eta nola zin, ikasten juteko eta gauzak ondo iken juteko, ez? Orduan, nik uste dela alde batetik motivazioa behar da, ez? Ez dakit, gustatzen baina zaizu rapa adibidez, eta, ez? Gogoa ematen maizu baten zerbait letra batzuk egiteko eta besteko, nik uste egin behar dela. Gogoa baldin badaukezu igual grafiti bat egiteko, pote batzuk hartu eta probatu, ez? Eta jolastu eta esperimentatu. Nik uste hori dela oso sanoa. Badakizunez, eskola batean gaude, zer oroitzapen dituzu eskola garaiaz? Oso onak ez, ze ni ikasle oso txarra izan naiz. Ikastola jutea kostatu egiten zitzaiten. Ez nulako bilatzen motivazioik. Jute nintzen hau eta jozan matematika, historia, baina historia kriston txapa gaina, ez? Zer dakit, nahi asko kostatzen ziten ikastola jute eta nik ez nuken ez daren motivazioik, ez? Uste hor hezkuntzak
Eta gero gaina hor dago gauza bat, eta askotan gu ikasleok gaizki sentitzen gara, ez? Ematen nolako ez deula balio ikasteko, ez? Eta hor nik uste badaula erantzunkizun handi bat instituzio edo ikastolan partetik, ez? Zailtasun bat, nolaz erakutsi behar den noi, interes bat piztu ikasleengan, ez? Eta nolaz motibatu jendea, ez? Irakasgai horiekiko erakargarritasun bat bilatzen, ez? Nei adibidez, Itsasondon ikasi nuenen ikastolan, gero jo nintzen Ordiziko institutua, gero Goierriko langintza eskola, eta bueno, desastre bat, ez? 2 kurso repetituta, motivazio eza, eta ez zieten sekula gustatu, ez? Baina gero, ikasketak bukatu nituen, niak FP inun, eta hasi nintzen lanen, zerratik uste nulako ikasteko txarra nitzela. Eta gero, ikasi nunik soldadura, eta hasi nintzen kafen lanen behasainen, trenak eta egiten. Esaten nun, ni ikasteko oso txarra naiz, orduan behar dut lan bat, diru irabazi, eta ja nire bizi egiten hasteko, ez? Eta gero pasatut zaiten, lanen hasi nintzenen, trenak eta egiten hori, soldatzen eta hola, lan, bai, ematen dizu lan horrek dirue, baina igual, ez zaitu ez da ere gehiagin motibatzen, ez? Ikasketakin bezala. Eta orduan pasatut zaiten, ikasteko gogoa sartu zaitela. Eta orduan, karo, baina ia zan, 33 urtekin, oso behan du, baita ere ez, ja margotzen tolan nebien eta kuriosia sartu zaiten arte derran ingurun, ez? Ikasteko zertzan, ez? Eta orduan erabaki nun 33 urtekin lan utzi eta ikasketak egitea bueltatzea, ez? Orduan, pixka bat hasieran komentatzen genuen horrekin lotuta, nire adibidea da kasu oso garbi bat, nolaz adin jaki baten edo gaztea zeanen edo 16 urtekin ez daukezun ideik zer nahi dezun biziontan, eta gero derrepente, 33 urtekin esaten duzu, hau ikasi nahi dut. Eta oso diferentea da, zuk dakizunen zer ikasi nahi dezun, erakartzen dizunen gai batek, eta erabaki hartzen dezunen hori ikasteko, ez? Eta, bueno, igual da baita ere adin kontu bat, batzuk igual heldutasun puntu bat igual leheno hartzen du, beste batzuk baino, motivazio ere desberdina izaten da, baina, bueno, gero ikasle oso txarri izatetik adibidez, gero, unibertsitatea jo nintzenen karrera egitea, gauzak oso ondo juntzaizkit, eta bain, tesi doktoral bat bukatu berri dut, ez? Orduan, ez da honetzako ikasle txarrik. Pasatzen dena nik uste dut, alde batetik irakaskuntza daun bezala, eta gero baita ere, batzutan kostatu egiten dela norbeak motibatuko duen zerbait bilatzea, ez? Baina nik uste danak daukeola gaitasune ikasle osonak izateko, bilatzen badin badeu gure interesatzen zaizkion gauzak. Eta zer izango zenioke dibatxoka lauko ikaslei? Pixkatu bainizketa egiten nahi ginen bezala, ez? Ez dakit zuek zer erasmo daukezuen, zer interes dituzuen, zer gustatzen zaizuen eta abar, baina zerbait baldin bada daukezue interesatzen zaizuen eta gustatzen zaizuela, animatu. Hortan sartzea eta probatzea eta bildurrik ez izatea hanka sartzea edo gauza gaizkitea. Eta ez baldin badaukezue gauza garbi, nik uste beti daudela interesak, ez? Baina batzutan baita ere igual kostatu egiten da jakitea. Eta gauzak oso garbi ez daren nik uste pazientzia izan behar dela eta ez dela presaik izan behar zerbaitei heltzeko, ez? Zergatik gizarte honetan nik uste tamalez, eskatzen zaio baita ere, ez? Denbora guztin gauza garbi izatea, zer egin nahi deun, zer izan nahi deun, eta horre baita ere nik uste sartzen digula presio bat ez dela ona guretzako, ez? Eta nik uste gauzak, lasai hartu behar dela eta momentu jakin baten DBH lauen ondoren, gero zoaztezuek erabaki barra dukezu zer ikasi edo? Bai. Esan nahi detena da, batzuk igual garbi izango du zer egin nahi duen eta beste batzuk ez, baina, nik uste denbora kontu da bai dela jakitea zer egin nahi dezun, ez? Eta orduan, pazientzia izateko baita ere. Honekin bukatzen dugu, eskerrik asko gur, Igor, eta agur. Eskerrik asko zuei eta plazerra izan da. Hauze izan da gure elkarrizketa, eskerrik asko Igor, eta orain eroberriekin hasiko gara. Dakizuen bezala eroberriak gure klaseak aukeratutako 3 berri zoro dira, astean zehar gertatutakoak. Gaurkoan Andreak ekarriko dizkigu eroberriak.
Kaixo, Andrea, zer prestatu diguzu gaur? Kaixo, Andrea, hemen lehen eroberria, japoniar bat panpin holograma batekin ezkondu da eta bere familia ez agertu ezkontzara, atxekabeturik zegoelako. Zeinen bitxia, Andrea. Bai, bigarren berria hau da, Javier eta Hugo de Juanak Bilbaon ispilu virtual bat jarri dute bere dendan. Zertarako? Arropa probatu beharrean pantailan zure irudi ikusi eta arropa ondo duzun jakiteko. Zeinen erosoa. Seguru, eta hirugarren berria Kanarietako asteburuko ekaitza da. Izan ere, olatu erraldoia egon da eta etxebizitzateko balkoiak apurtu dituzte kasu batzuetan. Ikaragarria, Andrea. Hauze izan da gure gaurko asteartetan saioa. Eskerrik asko, Andrea, eta besterik gabe hurrengo astera arte.